daude hietara joango nintzateke berriz. Ni euritaka banik egingo nuke zure sudurrean zirriz. Lurrera erortzean salto, daude hietara joango nintzateke berriz. Itxo! Gauri hor Solisevitzen urtebetetza ospatuko dugu. Solisevich? Baiet, Joselivich eta Solisevich. Baiet. Eta zenbat urtebete behar ditu? Zenbat urtebete zeritu nego egunean? 3. Eta orain, abestu behar diogu, ze bere urtebetetzean ez genion oso ondo abestu. Fuerteago abestu behar diogu, bale? Fuerte, txistu hautan gabe, ondo! Jakilo zorion eskertzen beste urte baietz asmatutzen dituzu Pots, Berri! Opa!